Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da esnea egunero jasotzea eta 8 ordu baino lehen gure ontziratze plantara eramatea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan urteko lehenbiziko saioa dugu eta beraz urte berri on denei. Gaurkoan saioari hasiera emateko Irungo Meaka auzora joanen gara eta bertan Ola Sagardotegian Iñaki Bengoetxearekin egoren gara. Berak aipamen bat egingo digu nola aurre ikusten duten aurtengo txotx denboraldia eta baita ere nola ez balorazio bat nola joan zen 2022 urtea. Ondotik gurean Olatz Mitxelena izanen da, bera bideokonferentzia bitartez komentatuko digu pixka bat sagardogile elkartetik nola ikusten duten denboraldia eta azkenik saioari amaiera emateko sindikatuaren atala izanen dugu eta gurekin Iñaki Goenaga izanen da, bera Gipuzkoako ENBA sindikatuko lehendakaria. Basan bezala, hementxe gaude, Ola Sagardotegiaren barrenean, gurekin Iñaki Bengoetxea bertako nagusia, eta lehenbiziko gauza Iñaki, urte berri hon, Igualmente, urte berri hon. Urtea hasi dugu eta, urtea hastearekin batera ez, txotx denboraldia heldu da, eta txotx denboraldia hasi aurretik, igual behar badago horatuko dugu pixka bat iazko urtea, 2022 urtea nola joan zen, alde batetik Sagasti sagarrondoen inguruan, badakigu sagarra behar dugula, sagardo egiteko, eta pixka bat nolako urtea izan du zen 2022? Oso kaskarra izan du zen, dena dakigun bezala, idorte handitia, beroa, arrare asko izan du zen, karpo kauza, eta hoi gelditu gabe bili zen generazioa, geogainti sagarra gutxi, aile lurre bota zuten zagon pixkak hasik. Bai, orduan ekoizpen aldetikan urte kaskarra eta, hoen dela 2 urte zorionez, sagarra unitz izan duzen eta horre salbatzen du urteko demoraldia pixka bat, ez? Sagardo demoraldia. Bai, sagardo onak gintzien ondela 2 urte eta asko gaina. Eta orduan nola asko gintzen sagardo ona daude, eta urtengo inden pixkakin berritu pixkat, zar berritu eta sagardo onak daude. Bai, beti ere sagardo egiteko prozesua, sagar berriarekin, ez dakize urtengo sagardoa noiz hasi zineten egiten? Hasi ginen hortzen nahiko goiz, irailean 20 aldea eta goizeko bukatu gendik. Horren goiz ez dut behin bukatu, eta oan 2 urte bezin behan dorez. Izan dut, 2 muturrak oso estremoak eta hor ikusten da. Ondela 2 urteko zetxasko genuen eta azaroan handik poliki bukatzen eginen. Behandoko sagarrak egin. Eta aurten berriz behandoko ikanetzen eta segona bildu barra zen askar, zer pasatzen nahizen. Bai, eta urtengo sagardo hau zetan kerartzen dizu? Nolako sagardoa izanen du? Nik uste gorputza desente, azukriare asko zuen, zertian euskila nola izan duten, azukria beti izaten du. Euskila deni urtetan, eta sagarra kantitate gutxi, gaina azukre gehiago itxetxi zaion. Orduan gorputza honako sagardo dela izan. Bai, hori dastatuko duguna, eta ezagiti iazko sagardoa berriz, nola irauten du urte batetik bestera, gaur egunean teknologia ere hor dago, ez? Eta horri esker, ongi mantentzen da, ez? Bai, kupelak termiko ditugu, 10 gradutan jarrita be temperaturan egotan die, eta, horren mantentzen jo, botella handi batin bezala. Daude nitrogenokin eta karboniko ez du galtzen, eta txinpartakin hor dago sagardoa, botella handi batin bezala, 10.000, 20.000 egotan da berdin. Bai. Aurten orduan dastatzeko aukera izanen dugu berriz, iazko sagardoa gehi aurtengo sagardo berria eta botilan urte osoan zehar aten du ez, Ola Sagardotegiko
sagardoa, eta beste gauza gero jazten da txotx denboraldia, ez? Badakigu sasoikoa bere xarma badula, eta zuegia urte asko dire txotx irekiera egiten duzuela, aurtengoan konkretuki ze datan izanen da? Ba, 22an, urtarrilean 22an egingo dugu, San Anton inguruan beti egiten dugu, eta, bueno, hor animatu geha, aurten beti bezala, trikitilariak eta bersolariak izango die, Mendiluze eta Peñagari gano, eta animo pixka badugu. Eta berezitasun bat, bai txotxan ezan behar dut, jendeak ikusteko 2 urteko sagardo nola otan den, jonden urtean ingenun sagardo kupel bat egongo da, aurten, edateko urdin eta errezilegin egina. Eta kriantza bezala, jendeak, bueno, gustatzen dio, batzuk gustatu dute besti ez, baina nik uste, merezi dula, probatzia oloko gauzak eta jakiteko eta sinistuko badagola sagardo urteati besteak ontzi. Bai, gero ere izaten da ez, askotan jendeak sagardot egiten, nahi izaten du kupel desberdinak. Kupel desberdinak, sagardo desberdinak, badire zenbait sagardotegi behar bada, kupel guztiak elkarri lotua direnak, sagardo bera dela bazter guztietan, eta jendeak nahi izaten du hori, ez? Desberdintasun hori. Nik oan 2 urtei nuen, berezitasun hori nola asko nuen, 2 kupeli nituen. Eta bat oso ondo mantentzen zen, eta esan, bueno, hau kriantza bezala utzi bordot, bere egur gusto bizki bat eman digu, eta ber zer motako jendiek zer ikusten duen. Bai. Zuk beti ere jokatzen duzu barietatekin, egokienak edo proposenak iruditzen zaizkizunak zuk bilatzen duzun sagardoa lortzeko, eta beti jokatu izan duzu barietatekin ere ez? Bai, geota gehiago hain ez barietatekin, zertian gustatzen hau, pixka bat horrekin ja baduzu nahi duzun mezklain, nahi duzun asketak, eta hor pixka bat luzaroko nahi duzun baritateak eta azkarrego nahi duzunak. Orduan badago jokatzia, sailak aldatzen badia hola desberdinak. Bai, txotxirekiera aipatu duzu eta txotxirekiera beti ere personai ospetsuren bat, edo zuentzat garrantzitsua dena egiten du txotxirekiera hori, eta aurten ezagik sorpresa izanen den, edo aipatzen aldugun. Bai, aipatu lehik, Aginagalde anaiak, bai bi helduak direnak arraunlaria die, eta beste bi eskubaloian. Orduan, eskubaloikoak bi anaiak etorko die, eta bere aita eta bere osaba beste belaunaldia, bi belaunaldi dire, baina bi anaiak eta bi anaiak. Orduan, Aginagalde tarrak aurten emango dute hasiera. Bai, eta beraientzat garrantzitsua, hemen ikusi izan ditu bere maiz hola sagardotegian, eta beraiek ere omenaldi desberdinak jaso izan dituzte, baina seguru nahi ilusio handia ingo diela ez olako txotxirek ere egitea, Irun bertan, hola sagardotegian, kontento honen dire. Bai, gustura hartu zuten notizia eta nik pozik, banun beti ilusioa, hainbeste gizon puzkadie gaina eta onak, atxakine tratu handia dugu eta osabakine bai, eta arraun mundutik eta eskubaloia seitzen diot pixkaten naiz jouten, baina gustatzen hau, eta orduan, hortzen nuen ilusioa beraien Aginagaldetarrak aurten irekira egiteko. Ongi, txotx demoraldia, azken urte hauetan gora bera desberdinak izan du direz, badakigu COVID-a dela edo beste zenbait gauza, eta aurtengoan momentuz dana normaltasun batean joanen dela espero dugu ez, eta zuek ere ezakit nola izanen duzu sagardotegi irekia, ze egunetan, bazkaltzeko eta faltzeko? Bai, asti artetikan ostialea, hor gauak egunero, asti artetik aurrera. Gero larun batak goiz eta arratzalde, igandeare bai, goiza, eta pentsatzen dugu ostile guardiare igual oandik ez dago seguro, baina kasik irekitzia. Bai. Eta jende ere beti komoduan, gogokin egoten da ez, txotx demoraldia badakigu berexia dela, eta lagun artean, familian, disfrutatzeko leku paregabea ez? Bai, nik uste nahiko tristature ingeala, COVID-a dela eta beste gauza diela, gerra diela, ez dakiz zer, baina nik uste merezi dula pixkatarteka burua askatu eta aize pixkatea ematia ez? Bai, urtean zehar gero ere, txotx demoraldia bukatu aurretikan ere, antolatzen dizu ez, egun berexiak ere sagardotegian ez? Bai, antolatzen dugu, hor ibiltzen geha gauz bat eta beste antolatzen, eta etorriko dira, urtean zehar berexitasunak. Bai, etorkizunari begira, sagastiak
berritu dituzu ez, hor beti ere, sagarra barietate desberdinak, patroi desberdinak, sagar ondo berak, sagaztian distantziak, moduak, hor ere, bazkenen bizia esperientzia bat da, eta zuk orain arte ikasitakoaz ze aipatzen alduzu. Nola moldatzen dugu sagazti bat, gero ekoizpen polita lortzeko edo behar dena izateko? Hor dago bi era, ez? Bat, mekanizabli baldin mozu tratore egin lan egiteko, alambretan jarri, eta, errex mekanizatzen zu, eta errexago ibili. Badu bere kostiak, zertin urtien hemen belarra onditzen digu lau gauztaldiz musteko. Ni berriz naiz malda txutenak eta nahiko malkartzuak, naiz aldeko frankoak aldatzeko, makatzak. Ardik urte guzien ibiltzen jut azpin, sagarra bildu duten garaian hilate eta bikentzen jut. Bera gorosten dute, bera belarra mosten dute, jardin editzen lanin launtzen dute, eta nire lehengo lege zaharreko metodu hori dut. Bi modu, nahiko errentagarri edo nahiko pozgarri guztu ikemozu lana. Eta azken batien, nola planteatzen duen bakoitzak, ez? Egoan sagazti berri bat dugu hemen, irek iren ikuskitzu zagarzaleak aurten gonbidatu judenak, eta opoz ematen hau, gazte bat heldu dela, gaina komia da, eta sagaztie berri jartzen, auzuan bertan, eta horre mekanizabli ditu eta jarriko du alambretan, fruto mural hortan. Azka lehenxio emango diote, eta lehenxio hilko dire, baina, hortzen. Bai, urrengo denboraldiari begira, bezeria horrekin ez, bi urtetik behin fuerte ematen dula, balitek ez, urte oso ekoizpen ondiko izate ez, sagarraldetik ez? Bai, aurten nahi da arbola prepatzen, begilorek ikusten die asko, eta erne honborko dugu bezeri hori bakantzeko. Bota produktuak eta bakandu Frantzin eta Europan ikuntun bezala. Bestela dugu urte bat kriston karga eta urrugun batez. Arbola nekatzen da eta behin nekatuzio deskantzu behar du. Bai, eta gero, hotza hondirik ez dugu horrengoz, baina arriskori hormaren ere beti hor dago ere ez? Baitare. Behar badar goizegi loratu eta gero hormaren batek arrautu eta... Bai, gaine urtetan, nik uste azken zikluak bat jogula ja 6-8 bat urte, 2006-tik gola. Aigeala, negu behar bezelik ez, baina gero San Juanetan edo maiatzan hotzak. Eta gero, apilan lori ate behar du eta hotzak gaude. Oan baina hotzagoak seguro bengo dela. Eta ez da normala. Orduan, aigeitu udaberria neguko parti egiten. Eta udan berriz aigea udazkena bezala egiten, neguan. Orduan, pixka kanbitu inda, ziklua izango du, espero aldatzen joango dela, eta ingo txula honek kontrakuke. Baina, momentu noain urte batzuk hola gaude. Bai, eta bukatzen joateko ez, ikusten dugu gure gibilkaldean, Euskal Sagardoaren ez, sagar gorria, azkenean, zigilo hauek edo jatorri deitura hauek laguntzen dute ez, zuek ere ekologikoan sartu zineten ere, hola sagardotegian, eta, berme bat ematen dute, konsumitzaileentzat, eta bertako beti gustu hau, jende edaten du, ez? Gu Irun ondarra bi eta urrutinakoa dugu, Zarauzko baserri bat, eta gaineko dena hemengoa dugu, orduan denak ekologikun sartu ginen, dena aposturin genuen, eta, jendeak nahi badu konsumitu, badaki hemen zer dago. Garbi dago, azkenean txotxeri begira gaude dagoeneko, urte berrian sartuak, eta noiz iritsiko ez, txotx irekiera, orduan dastatzen bai dugu kupelatik, hola sagardotegiko sagardoa, besterik gabe Iñaki, azken egun hauetan beti ere pilatzen da lana ez, egun horretarako gauza prestatzen, zuek ere egin beharrekoak egin, eta egun borobila eta pollita atatzen denez, txotxirekera. Saiatako, seguro baiez. Ongi izan, eskerrik asko. Zueri, eskerrik asko. Orain honetan, Olatz Mitxelenarekin gaude, badakizue bera Gipuzkoako sagardogile elkarteko koordinatzailea dugula, eta Olatz, lehenbizuko gauza urte berrion, zer moduz, hasi duzu urtia? Urte berrion, oso ongi hasi dut. Bai, hori da, beti ere zuek ez txotx denboraldiari begira, badakizue urte hasiera mugitua izaten dela, eta ez dakit, urtarrian sartuak, pixka bat nola aurre ikusten duzue denboraldia? Urrengo aste artean, 10 daukagu prentsaurrekoa,
batetik aurreko astean kaleratutako prentsabarra gehiago argitzeko, 25%ko igoera, bataz besteko igoera hori argitzeko, eta bestetik urtengo denboraldia eta urtengo urtea ere aurkeztu ahal izateko. Hurrengo astean daukagu, bai. Hori da. Beti ere zuek ere txotx irekiera ofizialik egiten duzu ere zuen elkarteren barruan edo? Ez, zorionez badaude beste batzuk urtetan zeharren irekierak antolatu dituztenak eta sektoreak bertan parte hartzen du, sektoreko kideen etxeetan egiten delako. Orduan, hurrengo asteazkenean Astigarragan izango da, lehenengo Sagardoetxea museoan landaketa eta ondoren Alorrenea sagardotegian lehenengo txotxori, lehenengo sagardo berriaren dastatzea. Ostegunean Trebiñu sagardotegian Araban izango da eta ostiralean Goierriko sagardogilen txanda. Naparrek eta Bizkaitarrek oraindik ez digute datarik zehaztu. Hori da. Eta ez dakit denboraldia, printzipioz, libre, ez? Nahi dut esan ez dugu baldintzarik edo murrizketarik inongo tiporik, ez? Ez, hori da, azken 2 urtetan nahiko lan jendeari sagardo berria nola dastatu arazi edo nola dastatzera eman erabakitzen, ezta? Legearen barruan kontutan hartuta kasi komunitate bakoitzak bere arautegia zeukala. Eta aurreko urtean ere uste genduen zutik dastatzeko aukera izango gendula hasieratik, baina ez zen hala izan. Orduan berriro protokolo berezi batekin hasi behar izan genduen tenporada, baina egia da ere azken 2 urteak arraroak izan badira ere, aukera izan dula jendeak sagardo berri hori dastatzeko, eta behintzat sagardotegiek ateak zabaldu ahal izan dituztela, pandemia hasi zanean izan ezik. Eta aurten zutik eta kupeltegitan ikusiko dugu elkar. Bai, eta sagardo berria kopuruz edo kantitatez edo litroz, badakigu ez uste zela oparoa izan, eta ondorioz, berria litro kantitatez, ez da asko izanen, ez? Hori da, bai, Euskal Sagardoa jatorri deituraren barruan gutxienez, 1,2 milioi litro ekoiztu dira, baino egia da ez dela guzta ona izan. Espero gendun ez urtea izan ikusta etzala ona izango, baina udako lehortak ez du batere lagundu. Eta orduan, uste baino gutxiago jaso da urten, bai. Bai, eta bildu den sagar hori, zorionez, sagardo haitz ona, heldu zaigu, ez dakit. Ikusiko dugu ez, txotxirekiarekin batera, baina gustura hartzen ez, lehenbiziko sagardoa. Bai, dudi gabe, gainera nahiko etorrita daude sagardoak berak, eta horrek ere aukera emango digu, sagardo eginago bat dastatu ahal izateko urtarrilean bertan. Bai, Gipuzkoan adibidez, ez dakit zenbat elkartean zenbat sagardogile daude, zaudete? Gipuzkoako sagardogileen elkartean 54 sagardotegi dauzkagu momentu honetan, eta jatorri deituraren barruan 59 dauzkagu, 3 erkidegotakoak. Bai. Eta beti ere, azkenean, beraientzat ere, sagardotegi denboraldia hastea, auspoa da, ez? Pixko bat gogotxua hasten da, ez? Bai, sagardogintzak momentu honetan 2 linea nagusi ditu, batetik sagardoaren ekoizpena eta botelaren salmenta, eta bestetik, sagardotegia bera dena, ez? Nik usten dut hor da, pixka bat, jatetxe eta sagardotegiak desberdintzen dituen elementu hori, azken finean, upategiak dira, bodegak dira, eta normalean mailan txuleta jarriko dizuna, edo bakailoa jarriko dizuna, edo txotxa irekiko dizuna, seguruen goizean kimaketan aritu den pertsona da, kimaketan bezala salmentan, repartoan, edo fakturak egiten. Orduan, nik uste dut hori dela, pixkat sagardotegiak oraindik ere, esentzia dutena, ez? Bertako ekoizle baten etxeak direla. Eta hoxe da ere, aurten garrantzia eman nahi diogun horri. Badakigu ez dela garai xamurra, izan inflazioagatik, izan kontsumoaren beherakadagatik, izan prezio guztiengatik, edo sartu gaituzten zirkulo bizioso honengatik. Baina, egia da, aurten sagardotegira joango dana kalidadezko produktu bat dastatu ahal izango dela, eta gaina bertako ekoizle baten etxean, ez. Pixkat, desberdin egiten duena sagardogintza. Bai, elkartearen zuen hildoak garbi dituzu ez, bertako sagardotegiak nolakoak behar dute izan, sagardo nolakoa behar du izan,
Eta gero ez egite erreserbak, ez? Badakigu boom handi bat izaten dela sagardotegiarena, jende guztia hasten da denborakin leku hartzen, sagardotegi asko gainezka, badakigu ere online iten aldirela ja erreserba asko, ez? Hoi da, badira ja urte batzuk online erreserba sistema martxan jarri gendula, eta erreserba sistema honek arrakasta handia du. Gure webguneaz gain sagardotegiek ere beren webgunean txertatu dute, eta bezerek aukera daukate nahi duten egun eta orduan erreserba automatikoki egiteko aurrerapen bat ordainduta. Gero aurrerapen hori deskontatu iten zaie azken preziotik. Eta egia da, bertako bezeroentzat batipat dela oso arrakastatxua. Iazko denboraldian ere, otorduaren aurretik dastatzeki datuak eskintzen hasi ginen taldeentzat, eta horrek ere arrakasta handia izan zuen, eta aurre ikuspena da urten ere, halako bisita labur dastaketak arrakasta izango dutela. Bai. Sagardotegietako joera ez dakit aldatu den, badakigu ez horren dela urte asko, behar bada launta gauak ez izaten zula puntxori, batepat bestarei begira, baina momentuan ez egite eguerdiak indarra badu, eta jendea batzu bai hartzen dute sagardotegia besta ikuspegi batekin, baina beste asko da, bertako produktua dastatu, lagun artean egon, familiarekin, eta aukera ematen du sagardotegia adin guztientzako eta giro desberdinentzako, ez? Bai, azken finean sagardotegik ere mundu hontan bizi dira, eta mundu hontan egiten dute lan, orduan munduaren joerak ere aldatu egin dira. Orduan sagardo munduak zerbait positiboa badu da, eskaintzen duen edaria bera, edari laita dela, edari arina dela, bai alkoholez eta baita kaloriaz ere. Orduan mundu honetan zaintzea eta alor fisikoa eta kirola egitea astelehenetik ostiralera kasik obligazio bihurtu diran honetan, sagardoak eskaintzen du ere mundu horretan toki bat. Eta hori bai da ikusten duguna, gazteen artean kontsumoak momentu batean eten egintzun, igual sagardotegiko otorduagatik edo momentu horretan zeukan simbologiagatik astelehenetik ostiralerako horretan, baina konturatzen ari berriro ere berreskuratzen ari dela batipat kontsumo hori. Eta egia da, asteburuak denontzako aisialdirako izar bihurtu diala, izan larunbata eguerdia baita igande eguerdia ere, bakoitza bakide desberdinekin larunbata eguerdia kasi kuadrilentzako bihurtua dago eta igande eguerdia familia. Baina egia da, bi eguerdi horiek asko indartu direla. Pandemiak ere segurunik eragina izango zuen, zortzitako etxean egon behar gendulako, edo lehenago, nahiz akordatzen ja, baina, segurunik horrek ere gure gorantza zijoan tendentzia horiek aldatzea azkartu du, segurunik, bai. Bai, sagardo ere urte osoan edateko dugu, botillaten ere horri izaten dugu, erosketa egiteko orduan ere, online erosketak ere, pandemiari esker, esaten dugu, pixut indartu zela ere, ez da jarraitzen da oraindik ohitura horrekin edo? Bai, batez ere pandemia garaian konturatu ginen Euskadi, Nafarroa bihurtu zian, kasik, ez zian existitzen online salmentan. Baina pandemian bihurtu zian ja hirugarren puntura igo zian salmentetan Euskadi eta Nafarroa. Eta mantendu dira, azkeneko urtean ere, datuak goruntz egin dute, iazko urtetik anonea oso puntu txikia, baina goruntz egin dute, eta publiko helburua ere mantendu. Andaluziara da gehien saltzen duguna, Madrid eta Katalunia antzeko, eta gero ja Euskadi eta Nafarroa. Beraz, Ego Euskal Herrian salmenta badaukagu potentea bai. Osongi Olatz, zuzten zaitugu lanean, badakigu orain beti bezala lanpetuta zabiltzatela, eta espero dugu seguru gaude topo egin dugula ez, sagardotegiren batean, eta gozatuko dugula lagun artean. Eskerrik asko Latz, eta disfrutatu zuek ere, ongi izan? Eskerrik asko, ondo izan zuek ere, aio! Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Sindikatuaren atalean gaude oraingoan, eta gurekin enba sindikatuko, Gipuzkoako lehendakaria den Iñaki dugu,
Eta Iñaki, zer moduz urte berri on, zuri ere nola ez. Eta, ezagit, pixka bat, 2022 urtea, nahiko korapiatxua izan zen, orokorki. Eta zuek sindikatutik ezagit ze balorazio egiten duzu orain ja urtea pasatua delikan, nolako urtea izan duen 2022? Lehenengo urte berri on, ikusle entzule guztioi urte berri on. Eta 2022ko balorazioan nik esango nuke urte gogorra izan duela alde guztietatik. Atzeneko 3 urteetan nik uste gogorrena izan duela, alde bai ekonomikoki, bai eguraldi aldetik bai. Baina, esan behar da eta aitortu behar da, urtea bukatzerako, 2022 bukatzerako, jendeak animo gehixio izan du deula urtea hasieran baina. Pixka bate buelta eman diola, batetik prezioak igo zaizkigu, salmentako prezioak igo dira, kaso guztietan beharraina ez da izango oraindik, baina poliki igo dira. Eta bestaldetikan, baita aitortu behar da, aurten izan, 2022an izan du dian, galeroik ekilibratzeko, pixka bat arintzeko, administrazioak izan duten borondatea eta eman dizkiguten laguntzak ez. Bai, orduan urte nahiko arraroa, baina bukaera politarekin, eta hor dago ez, esneko behietan eitzen direna batipat, zuere hortan aritzen zara, baina gauza oso beltz zegoenean, sumatzen zen ez, batzuk behar bada buru kopuruak gutxitzen, bazkarik etzen, bazka erosi bartzen, beste batzuk sektoriagien usteko erabakia hartua, eta zorionez ez, urte zu duzu bezala urte bukaera horrekin, pixko bat zulori tapatzeaz gain, animo aldetikan edo itxaropen aldetikan, etorkizunari beste modu bat erabiltzeko aukera ez? Bai, hori nik uste begin bisteakoa dela. Prezioak igo dira, naiz haragiana, esneana, berdurana, danak zeo zer gora egin dute, baina tristena da, gauz guztiei, detaile guztiei begira ez dago eotik, soluzionatzen dikoazten beran, baina tristea da, igoera hau faltagatik etortzea. Eta kezka horrek ematen digu ez. Berriz, esnea, haragia, beharraina sortze baldin bazaio gizarte honi, ze jokabide hartuko duen ez. Nik esango nuke, abiso bezala, aber, danontzako balio izaten duen, aurten gertatu denak. Eta koste handiengatik eta bizimodua asko igo dalako, ez dira gure produktuak guk sortzen ditugun, ekoizten ditugun, produktuoin prezioan igoera ez da izan, kostu altuengatik. Izan du da, produktu eskaxiagatik. Orduan, hori ere nabarmendu beharrez, azkenean ez duten nahi izan, igotzea prezioak ez zitzei interesatzen, da behin falta zelikan, orduan txe. Bi urte pasa ditugu esanez, etorri zitekela. Baina, atzenean, estadu guztian, 4-5 distributore handi dira, hau dana markatzen dutenak, eta beraiek ez zuten pentsatzen edo ez zuten uste hain larria zanik gauza, eta gertatu zaigu, kostu handiagatik, jendeak lana egitea utzin diola. Dirua gure ahorro guztiak ere gastatu behar bagin ditun ekoizten, bukatu india ahorro txikioik, bukatu egin ziren, eta orduan jende batek utzi egin dio. Utzi egin dio, gehiago larritasun handian sartu baino lehenago.
Bai, behi esnearen sektorean, aspalditik esaten zenuten ez, zueri ordaintzen zen esnea litroko prezioa, ezin zela, horrekin ezin zela aurrera jarraitu, eta igoera, orain dagoen igoera, aspalditik etorri bartzela ez, azkenean, eta ezagit momentuan ere igoera honekin, patenolako igoera bat izateak, ongi heldu da, baina kostuak ere hor daude, garestitu diren. Ezakit, hala ere oraindikan paretxu ez daude ez? Bueno, ezin zentratuko geha esnean bakarrik, esne behietan bakarrik. Hau gertatu da, arek behietan, ardi esnean, dana, sagardoa eta txakolinan ere neurri batian gertatu da. Kostuak igo dianean, prezioak igo biharra daudela. Eta kostuan altutze horrek ekarri du, lehen esan dutena, jendeak ezina etorri zaiola, eta hau etorri da atzeneko 3 urtetan larritu da, baina aurretik bazatorren. Esnean kasuan esango nuke 7 bat urte dela, behar baino gutxiago kobratzen ari ginela, eta araian kasuan, oraindik historia luzeago da. Ardien kasuan, jatorrizko izendapena diala gazta, naiz Idia Zabal, eta Naparruan Ronkalekin, hartzaileak beak gazta egiten dutenoik hobeto xio moldatu dira. Zentralera ematen dutenak, esne behia bezala oso gaizki. Hor bestaldean dago konsumitzailea ere, gara atzen du hauetaz ere, azkenean momentuan badakigu zer denez, erosketa batzuk egitera joan, eta nola garestitu den oro har bukaerako produktua ere ez, salmentan dagoen produktua, eta gero ikusi behar familia bakoitzak ze aukera duen, ze posibilitatea duen, kalitatezko lehen mailako produktu hauek erosteko, edo behar bada ezin duen erosi ez. Hori baloratu beharko da ere, gero bestaldetik hor dago, gaurrengo gizartean dagoen ohiturak, bizimodua, eta askotan alde batetik kendu eta berez behar duen jateko horreri eskainezkero, iritsiko zen danak aukera hori izatea ez. Horre garbi ikusten da, urtea pasa ala, jakiak galestitzen ari dira, baina familia bakoitzak eguneko gutxiago gastatzen du janarietan, orain dela 30 urte baino. Eta datuak dira, bastante gure ustez larriak dira. Beste ozioetan, beste gauz batzutan, baloratu gehiago egiten da, dirua gastatzea janaritan baino. Eta horre ekarri du, ezin hori. Baina, bertako produktuak, danak jende guztiak ez dauka posibilitateik. Eta hemen ekoizten dena ez da jende guztientzako, gutxi ekoizten dugu bertako produktua. Baina, hori ere, urte bukaeran, zatu dugu, reivindikazio bat azaldu dugu gizartearen aurrean, bertako produktuakin zer gertatzen den. Eta dendetan, gehien bat saltoki handietan, zen margen erasten dizkioten bertako produktu hori. Garai batean, marka txuria ibiltzen zen gantxo bezala, eta momentu honetan bertako produktua dabil gantxo bezala. Eta ikusgarria dira eraste dizkioten margenak. Publikatu da, orain dela 15 egun, publikatu dugu, produktoz produktu, zen margenak eraste dizkioen. Eta hori, ekoizleai gastuak kurritzeko prezioak igo zaizkigu, baina irutzi zaigu disparate badala, horren beste diru, eroslean kontura irabazten aitzea.
Bukatzen joteko, Iñaki, hor dago sindikatua, hainbat sindikatua, zure kasuan Gipuzkoako hainbat sindikatuko lehendakaria zaitu Iñaki, eta azkenean hor zaudetenak gehientsuenak lehen sektorean lanean aritzen zarete, lehen sektorearen alde borrokatzen duzuenak, eta ez da erreza ez uztartzea zuen eguneroko lana, sindikatu gintzako lanak, eta horre beti ere behar da uspo berria, behar da aldaketa behar dire, ezakit sindikatuen ikuspegitik zertan zabiltzaten, nola hasi duzue 2023 urte hau, aldaketak heldu diren, edo zer da eskuartean? Bueno, bai, ikusten da, sektore basarri munduan gertatzen zaigun toki elkarte guztietan, sindikatuetan eta kooperatibetan danetan berdina, geho eta geho jende gutxiago gea, eta edadea handiagokoak. Eta gazteak eta berrikuntza bilatzeko zailtasuna dazkagu. Baina, hil honen atzenean urteko bazarra egingo dugu, Gipuzkoan, eta jende berri bat sartzeko asmoa badegu eta hortan gabiltza, pixka bat junta berritzeko gabiltza. Ikusiko du orduan aurrerago, gaia nola jarraitzen duen, eta zuek jarrai dezazutela orain arte bezala pixka bat. Olatu on horretan lanean gauzak hobekio daude, borrok ere egin duzu ere, eta azkenean garbi dagoena da, lehen sektoreak Euskal Herrian iraun behar duela, bertako produktuak nahi ditugula, eta urte polit bat izan dezazutela zuek ere. Iñaki, eskerrik asko. Bai, ala nahi genduke, eta aurrera behirade, jungo izketan. Ongi da, ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da esne egunero jasotzea eta 8 ordu baino lehen gure ontziratze plantara eramatea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.